San Tomasek enkargatuta balego bezala eguraldiak bakea eman du gaur eta Areatzan eta Plaza Barrian jarri diren 280 postuetan joan etorrian ibili da jendea goizean goizetik. Loiuko taloegile hauek 3000 lesartzea espero dute gaur. Krisia ez da igertzen edo igertzen da? Bueno, momentuz tripiaketeko krisirik itxien. Ez da, krisiak hemen mostradorekoak igerko dabe, igertekotan. Zuk erdozu igerri? Nik bakar egiten du bihar eta bihar. Barazki eta txerrikia non nahi, baina gauza bereziagoak ere aurkitu ditzakegu. Urduñako neska honek esaterako miura saltzen du. Hau jarri behar da ateetan, eta esaten da, bikotea mordagoaren azpian musu bat ematen duenean, ez dakit, zer gertatzen dela, ez txispa. Bien bitartean, Ogi, Gazta, Txakolin eta Ezti lehiaketetarako gastaketak egiten dabiltza epaileak. Diotenez, maila bikaina dago arlo guztietan. Indabiz daztatzen, komentari jure da, neko ondo dauela, gaztai epeia aurrera doiez, da oso ona dauzela dinue, da esti joan jokan azta erdo. Bilboko Santo Tomas azokan aurtengo nobedederik nagusiena hauxe da, umeentzako haurtzaindegia. Hemen 2 orduz hasieran gurasoek utzi ditzakete euren umeak, eurak taloa dastatzen doazen bitartean. Arrakasta handia izan du ekimen honek eta beteta egonda goiz guztian. Esan bezala jende asko ilarak non nahi eta ez bakarrik taloa eskuratzeko, loteria ere gertu dagota. Bat baino gehiago jendetza hau ikusita harri eta zur gelditu da.